Descripción. Hiriko erdialdean, kokapen bikaina, eguzkiak ematen dio ia. Familia estudioa, gela bat. Sarmangarria, zeina sukaldea ere baden. Komun eraberritua, komun zulo eta guzti. Espazioaren erabilera optimizatua. Komuneko papera usteko nahikoa toki. Oskailua oe ondoan, luxua. Laugarren pisua, igo gaiurik ez. Kirolerako jarrera. Trasteroa, zen lehen. 814 € hilean. Requisitos. Kontratu mugagabea. Padroia, segurua, aita santuaren bedinkapena, 8 abizen euskaldun, 20.000 suskriptore YouTubeen, gimnasioko txartela, etxe jabea Instagramen jarraitu eta 2 lagun etiketatu. Belarri jana, Gedar Telebistak ekoiztutako podcasta. Haupai, ongi etorri Durangoko azokak sudatzen dion euskarazko podcast bakarrera. Egon gara kanpoko mundua ikusten, Martin, orain bueltatu gara Simitzkiraztunen guaridara. Hori da. Temporada ez da berriatatuki ere ez. Bigote jarraitzen du, gutxi hitz egin da horretaz. Gure 8. programa. Kaiando bokaz. Nork esango luke subnormala egiten... Bueno, mundu horren erakuslea da, no? Bai. Interneten jendeak arrakazta badu, ezin ginen atzerago gelditu. Bueno, daukagu ospakizun bat, hasiko gara podcast hau ospakizun batekin. Norko baiarekin zer ikusi edun ospakizun bat. Igual jarri musika maestro. Hori da. Daukagu ospakizun oso garrantzitsu bat. Izan ere PSOEk eta bere koalizio gobernuak lehenengo aldiz lortu du historian gobernu progresistenak etxegabetzeak debekatzea. Eskerrik asko PSOE, eskerrik asko EH Bildu eta kompainia etxegabetzeak debekatuta. Oso, ospakizun totala. Ondo, ez? Bueno, evidentemente broma da. Osea, honen estanda bezain porrota izan da, alderdi guztiek bota digute propaganda guzti hori. Putada da, bakarra erosi dugula eta nire aurreikuspean zen gaizki ateratzea baina ez, inbeste igual, Gaur emango ditugu estadistikak, euneko batak daki hau ondo botatzen besteak ez dakite, guk ez dakigu. Bueno, hori da, pasatu zaigu, askotan hitz egin dugu etxebizitzari buruz, baina inoiz ez dugu esan, debekatuta daudela etxegabetzeak, eta, ikusi ditugu alderdi guztiak, horrela arraziak ateratzen, garaipen historikoa, promesa bezala edo lorpen bezala saltzen, gu brometan esan dugu, ez dira etxegabetzeak amaitu, ikusi ditugu astez-aste gertatzen, ikusi dugu gertatzen direla eskutuan edo gertatzen direla indarkeria handiz, Eta orokorrean, gaurko gaiak txantxa gutxirako ematen du, gai nahiko serioa delako. Egongo gara hitz egiten, bai kezka sozial orokortu bat dagoelako, bai kojunturak apur bat horrela eskatuta ere, etxe bizitzaren problematikaren inguruan. Hau izango da, 8. saio honen gaia. Hori da. Etxe bizitzaren problematika, nik lehenengo aldiz entzun nuenean, gaztelanez entzun duen, zela la problematika de la vivienda, eta uste nuen zela reggaetoi abesti bat. Horlako Argentina batek eginda la problemática en el building, ¿sabes? La problemática en la vivienda. Baina gero onderatu nintzen arazo larri bat dela. Ez. Evidentemente banekin ez zela reggaetoia besti bat. Ez dut uste inork reggaetoia bestirik egin duen ikoni buruz. Baina problematika esaten bai. Problematika esaten bai, horregatik sortu zen gezulertoa. Kasu honetan, etxe bizitza problematika hitz egingo dugu, eta de hecho emango ditugu datuak, hitz egingo dugu horrek zeagerpen eduki duen medioetan, alderdi guztiek hitz egiten dutelako, zuko esan bezala, mai gainean dagoen gai bat delako, baina hori baino lehen, igual interesgarri izan daiteke hitz egitea etxe bizitza orokorrean okupatzen duelako toki berezi bat gaur egungo kapitalismo berantiarreko bizitzan edo orokorrean ideia kultural bezala badulako bere pisua. Hau da, etxe bizitza bat ez da bakarrik bizirauteko oinarrizko bitarteko bat, ez dakit manejatzen duzun datu hau, baina esaten omen da ura gabe bizitza intezkela, ez dakit, zenbat egun diren. 11, no? Amaika, baina tipo euskaraz edo tipo literalki? Ez, amaika literal. Amaika literal. Amaika edo amabi uste dut. Eta ez euskara gabe. Behin desertuan eta 7. egunan aurkitu nuen ura. Ondo, eskerrak, zorionez. Baina aterpea, omen da ere oso importantea. Bueno, total. Etxe bizitza ez dela bakarrik
literalki, zure bizirauteko oinarrizko bitarteko bat, da ere bai, bizitza kulturala garatzeko toki klabe bat, eta ere gehiago, bizi proiektu bat aurrera eramatekoa. Askotan egon dela lotuta familia unitatearekin, baina gaur egun ere ikusten dugula lotuta arrakasta individualarekin eta zuk zure bidea egitearekin. NPC kontzeptuera erabiltzen egon gara, pues, bizitza joku bat baldin bada, edo irudikatzen badugu kapitulo ezberdinak daudela, normalean irudikatu izan da, etxe bizitza bat eskuratzea, independizatzea, emantzipatzea, dena delakoa, dela oso puntu klabea, agian helduarorako bai, saltoan edo dena delakoa. Punto klabea baina oinarrizkoa, porque etxe bizitzarik gabe ezin dituzu hurrengo nivelak garatu. Hori da. Eta ez da Los Simpson bezala zuk ematen zeniola kontrol moderlode eta hor eskuratzen zenuen alik eta diru guztiena eta hor hartzen zenuen etxeriko berena, altzairuriko berenak eta hor egiten zenuen etxea. Bai, nik Sims ez du jolastu, baina dibidez Age of Empires jokuan, estrategia jolasa, horrentxe bururatu zait, etxe bizitzak egin behar dituzu, pues, nekazariak edukial izateko eta nekazariek, gero eraikiko dituzte. Etxe bizitza oso oinarrizko gauza askotan. Animal Crossinean ere hitz egin dugu askotan. Komentatu genuen ez dakizio podcastetan. Tumnuk hijo de puta hori. Hori komentarietan agertu zen. Eta dago nola egiteko raio guzti hau, Home Sweet Home, Bienvenido a la República Independiente de mi casa. Gero pentsatzen egon naiz ere bai, umetan oso marrazki ohikoa dela etxe bat egitea. Ez horrelako karratu bat, gero eguzkia eskinan eta... Eguzkia eskinan, eguzkitako betarakoekin, hori guzti hori. Kontua da, errealki izan dela, norberaren bizitzaren garapenan oso puntu klabe bat. Baina, itxura guztien arabera, ikusten ari gara hori agortzen ari dela, bere... Egia baliado, errealitatean ez dela hori jada gertatzen. Eta ja adierazpen kultural batzuk, tartean memeek adierazten digute. Oso famatua da meme hori, horrelako bikote bat ez dakitzea urteetan, esaten etxea erosi dugularik, behingo salko dugu gure familia garatu, eta gertzen da zeta belaunaldiko gazte bat esaten inoiz ezingo dela rekuperatu Filipino batzuk erosteak suposatu dion galera ekonomikotik. Orduan, ikusten da, gazteok aurkitzen dugun errealitatea, etxe bizitzara sartzerako momentuan oso bestelakoa dela duela urte batzuetatik. Joango gara igual prozesua azaltzen. Hori da, zerekin egiten dugu topo gaur egun gaztelangileok etxe bizitza eskuratu nahi dugunean? Lehenik eta behin alokairuarekin edo alokairua eskuratzearen nahiarekin. Gehiengoaren imaginarioan ez delako ez da aukera bat etxe bizitza bat erostea. Zer gertatzen da alokairuaren bila gaudenean? Gertatzen dira gauza asko. Alde batetik, ja a priori, uste dut emantzipatzeko bataz bestekoa dagoela 29,6, ez dakit nago asmatzen zenbakiak apur bat. 29,5 hortik, bai. 29,5, orduan ja gazteriaren gehiengoa, dago kondenatuta, igual guraso batek hau ikusten badu triste jarriko da, baina batzutan realitate bat da. Bai. Eta gurasoentzako ere kondena bat izan daiteke, gurasoekin bizitzera. Eta orduan zaude kondenatuta, ohea egin behar izatera. Eta zaude, 12 urteetatik eduki duzun ohe horretan, telefonoa entxufatuta idealistan pisua begiratzen. Eta idealistan pisuak bilatzea, idealista da modu bat desidealizatzeko hain idealizatuta dagoen helduaren bizitza hori. Aurkitzen dira pisuak, baina pisuak agertzen dira, desagertzen dira 2 ordutara, dago kriston rotazioa, baina ematen du ez dakigu pisu horiek existitzen diren, kostatzen da kontaktatzea pisu horren jabearekin. Bai, ez nahi zinoi saiatu, baina da pur bat Taylor Swiftentzako tiketak erostea bezala, ez? Jende guztia dago egun horretan sartuta, ala minima hor linka irekitzen den, ez du inolako zentzurik zeizkaintza gutxi dagoen jende guztirako. Horre ere dago beste aplikazio bat, deitzen dela Badi, dela pisukideak aurkitzeko aplikazio bat, esatea dela timo bat, hasiera batean Adi. Zuk, Adi. No, beneta. Bai, niri gertatu zait, Jartzen duzu, agian bilatzen duzu pisukide bat, jartzen duzu iragarkia, eta jarraian hitz egingo dizute, 8, 9, 10 pertsonek, ze ondo, tal. Eta zuk, mezu bat bidaltzeko, beraiekin kontaktatzeko, ordaindu bertuzu 20 euro. Ez ordaindu 20 euro horiek, porque dira robotak, ordan, Badi hori ja, ez erabili, a priori. Bai, eta horrelako webune horietatik jarraituz, nik pisua bilatu nuen garaian ezen bakarrik idealista edo, beste hainbat daude horrelakoak, Wallapopen ere anuntzioren bat agertzen dela, nik hor ikusi nuen, eta kriston nazka ematen du, timoak daudela, etxe faltsuak agertzen direnak hor, adibidez, 500 eurotan, orokorrean hori uste dela timatzaileen muga, eta orduan, orokorrean,
behar gehien duena edo sarruarriena dena eroriko da zure trampan, eta zuari zara, pues hori, eskatzen 200 pavo jartzeko bizita egin ari izateko Airbnb bitartez, edo ez da egitzer, osea, da terreno arriskutsua pisua bilatzearena interneten. Gero beste, aplikazio ofizialetatik aparte orokorren sare sozialak ere askotan erabiltzen ditugu. Twitterren asko erabiltzen da, Instagramen asko erabiltzen da, zure burua apur bat saltzea bizukideak bilatzeko da apur bat entrevista de, lan elkarrizketa bat bezala, saldu behar duzula zure itxura bat ez dena. Jo que se jartzen duzu bai, gustatzen zait pisua egitea bizitza, gustatzen zait irtetzea, oso soziablea naiz, eta igual bizkotxauk egiten ditut. Oso ondo sukaldatzen dut, eta igual gustatzen zaizu egota zure logelan Minecraftera jolasten, txetoak jaten eta aldatzen izarak urtean behin, pues bueno. Ostra, eta gero... Niri zait gustatzen hori, Nik 2 urterik behin. Interneten pisua bilatzearen beste joku horren beste zati bat da, argazkien rolloa. Ikusten duzula el ojo de pez supremo jarri dutena, 2 metroko eskina batek emateko dela egongela bat, edo toki berean jarrita, baina alde desberdinetara atera argazkia jartzen du sukaldea, gela, sarrera, eta berez dago toki berean kaseroa izpilua ebitatzen ere bai, klako eskoa ateratzen bere burua. Gero azkota segun, ez dut esango, pero ematen duen askapur bat, zimaz. Zer? Daudela anunzioak roi ateratzen dutela komunari argazkieta dago pedazo mojon eta horrelako gauzak. Egia da. Batzutan, el mayor mojón izaten da dekorazioa. Gusten duzula pizu bat, eta pareta more bat, armairu hori batekin dekorazio, Londreseko ez dakit ze irudikatzen duen kuadro batekin, gero la Torre Eiffel. Bueno, dekorazio moderno. Bueno, moderno, 2010koa, porque dekorazio hori pasatu da pur bat. Gero erosoikoa da jartzea unibertsitateko tabloietan anuntzioak, auskalonorekin aurkituko zaren. Gero askotan, karo, zaude kondenatuta bizitzera edonorekin. Eta askotan ere, jendeak prebenitzeko horrelako jende fascistarekin bizitza jarri behar du, queer friendly, no seke, eta hori dapur bat filtro bat espantatzeko, bueno. Zoritzarrez egin behar den bezala. Bai. Eta gero dago kontrara, etxe jabek, gero sartuko gara gai horretan ere bai, baina zuk idealistan filtro batzuk jartzen dituzu, eta uste duzu horren bitartez aurkituko duzula zure etxe perfektua, gero konturatzen zara ez dagoela modurik etxe hori aurkitzeko, eta aurkitzekotan edo garesti egia dela, edo ezinezkoa dela bizita bat egitea bera ere bai, eta gero jende asko topatzen duena da, segurako filtro arrazistak daudela, filtro klasistak ere bai, ez dakizan bada gauza entregatu behar direla, gero sartuko gara horretan, baina bidea ez da inondik inora erraza. Gero ere igual aipatu behar da, udatiarren herri bizi bazara, astu zure jaiotzako herrian bizitzeaz, jo que se zarautzen plentzean eta horrelakoetan, normalean alokairuak alokatzen dira irailetik maiatzera, eta gero uda garaian fuera, alokairua jo que se, 3 koiztu daiteke, 4 koiztu daiteke, eta udan ja, pues joan zaitez zure jurasioen etzera, edo ondartzara kanpinden da batekin, ilegala da, gainera ezin da egin, tokate los cojones, orduan ez dakigu. Agian jarri dezakezu paipo bat eta kubo batekin egiten duzu. Bueno, ari gara gutxi gara deskribatzen etxe bizitza problematika zer den, baina demagun norbaitek lortzen dituela gainditzea lehenengo trintxera moduko hauek, eta amaitzen duela, nola ez pizu bat alkilatzen esan duzun bezala, erostea deskartatuta dagolako guztiz. Aurkitzen duzu zure burua behin pizu alkilatu horretara helduta, kasi horrelako tiroi paranoiko batekin guztiari arrazia ateratzen. Badakizulako fidantzarekin jodituko zaituela eta orduan egon barzara eskina guztietako mantxa guzti arraziak ateratzen. Eta askotan etxe jabek egiten dizute mitiko igual badituzue anai arre bat txikiak jartzen zeniolan eskuikeko botea armairuan, justo, vale. Zu urrengoak irekitzeko armairua eta erortzeko, claro. Etxe jabek usten dizkizute gauzak apurtzeke daudenean, falta direnan gauza txiki bat, gero zuk apurtzeko eta ordaintzeko fiantzaren bitartez. Bai, edo esaten dizute, niri hori gertatu zitzaidan. Bai, eski labadora hau apur bat apurtua dago, baina zu lasai laster konponduko dugula, oraintxe bertan eskatu dut, ez dakiz zer, eta gero zu bertan zaudenan inoiz ez du konpondu, eta zu hori zara ordaintzen, suposatzen dena prezioaren barruan zegoen zerbitzu bat, eta gero berak ez du inolako jaramonik egiten. Zuk idazten diozu, eta berak ez du inolako intentziorik zuri erantzuteko aldiz. Edo zer delarik zure esku dagoena zerbait gertatu da, kriston prezioa sartuko dizu. Hori da eguneroko ogia, esango. Edo hilabete hasieran, de repente, mezuak bidaltzen ordaintzeko. Adibidez, diruaren atzetik.
Behin alkilatuta ere bai, pues, orain laguntzea ez dakizer, kriston papeleo egin behar duzula, demostratu behar duzula ezarela gerra kriminal bat, edo ez dakit nola esan, eta ibili behar zara ere askotan kaseroren atzetik berak ere entregatu behar ditulako paper batzuk, ondoren bera izango denean hori diru publiko hori helduko zaiona, bueno, gero sartuko gara horretan. Eta noski behin alkilatuta eta diru bastante jartzen hor, aurkitzen duzu zure burua, pues, lehenengo aldiz prezio kalkulatzen, lapurtzen supermerkatuan, nola ez, eta ez dakit enteratu zaren, Lidleko oiazkoen historia, ez duzu irakurri. Zer ikusia du, nire ustez. Merke erostea, pentsatu dezakegu dela, pues, apur bat zaporo okerragoa erostea. Baina literalki supermerkatuetan saltzen ari omen da, Lidlen gutxienez, oiazko mutanteen, oiazko anomalikoen, nola esaten da, petxuga. Bueno, pues, aztertu dituzte 6.000 petxuga eta 198 zetorren anomaliak zituzten oiazkoen gandik. Orokorrean, azkar azteko sartutako, ez da horreko bat, hormonen gatik eta ez dakit zer. Nik, eta ze ondorio ditu. Pues, ondorio, eso son, ziurrerik. Liderek erabaki du, pues hori, askotan salatu dugu hemendik ere bai, bizitzaren garestitzea eta supermerkatuak, pues haiek erabaki dute bizitza laburtzea, zuzenean. Ja, amaitu da bizitzaren garestitzea, bizitza ere amaitu delako, hori da lideren lema berria. Gero ere gaztuekin harremana du, nola askotan pues, ez jartzeagatik berogailua. Nik abez pisu baten ez neukan berogailurik eta egiten genuena zen, sartzen zen norbait hoean, igual da txarra, sartzen da bat hoean, eta pizukide ekartzen dute zikagailua, irekitzen duzu apur bat izara, jartzen duzu hoea bero, eta gero ja, izten duzu hoea, gelditzeko gauean hor bero. Eta egin genuen zulo bat, izaretan, tal, erretzen dira izarak. Baina ez esan hemen di, bestela fiantza galduko duzu edo, ez? Baina izarak, kaseroak ez ditu ematen izarak, no? Egia da. Eta ematen baditu, seguro ematen dutela naska. Bien, pisua hartu duzularik eta alkilatu duzu, bagian tokatu zaizu konpartitzea ez ezagunekin. Eta honek eman dezake sitcom baten premisa, baina benetan izan daiteke benetako trama bat. Are gehiago, ikusten ari garenean, askotariko etxe jabeak ari direla. Pisu bat hartzen, gela guztiak, inkluso egon gela izan zidezken horiek, gela bilakatzen eta banandurik alkilatzen. Eta ari gara ikusten nola, familia osoak ari diren bizitzen gelaka, eta esan dako, ez duzu espazio... Ez duzu bestelako espaziorik gela batean bizitzara literalki, gainera prezio oso altuetan, gero ikusiko dugunez. Gero kapitalismoak beti asmatzen ditu horrelako hitz politak, austeritatea kamuflatzeko, orain ditzen zaio co-living. Hori da, co-living, kodain, izan marko zen. Porque benetan dira bizi baldintza batzuk oso lazgarriak, txajabek nahi dutelako guztiaren gainetik, ahalik eta probetxu ekonomiko gehien atera daukaten pisuari. Ados, askotan ere, gaztaroarekin lotuta, gela bera konpartitzen, hori, bueno, norbaiti alzea gustatu, baina... Noiz amatatu behar den argia, noiz ez. Eta niri ere gertatu zait, etxajabeak daukala gela bat, giltxapetuta, eta ezin zerrela sartu, eta ez dakizula zer dagoen. Eta baldin baduzu joera erdi paranoiko bat, gaizki pasatzeko modukoa da, ez dakizu zer dagoen hor. El cuarto de los horrores. Ez dakizu tipoa inoiz junden horra zerbait hartzera edo zerbait ustera, ez dakizu bizi den hor zure gemelo galdu bat. Bar Simpsonen. Ez, osea, eskorrako maten du. Total, pisua konpartitzaren asunto hori, zuk esan dagoa, gertu daiteken arren esperientzia politu bezala, eta izan daitekela, evidentemente, ez da bere horretan bizi baldintza egoki baterako zerrez. Aurkitzen duzu zure buruare bai, ordaintzen zuri ez da euskizun gaztoak, esan dugu lehen, obrak, ez dakit zer, eta... Eta askotan igual zuk egin behar dituzun gauzak, nik ezagutzen dut jendea joan behar izan dela, igual motibatzen zara, uste duzulako zaudela aquí no hay quien vivan, baina joan behar zara a una junta de vecinos, eta zuk uste duzu izango dela, bai, super divertigarria, jiji jaja, eta zaudeitze egiten, pues jo que sé, 3. eskaileran dagoela, marmola apurtuta, pues me la pela. Da berez ez dago gizunan zuri, bai. Eta uste dut alkilatzera junden gure belaunaldiko beste egoera bat, gurasoen etxean idealistan egotea bezala dela, alkilatu berri duzun pisu orokorrean kutre horretan, egotea dekorazioa begiratzen Instagramen edo horlako dekorazio inspirazio kontuak, begiratzen, incluso prezio begiratzen, pentsatzen aber egingo duzun, baina jakinda,
zauden ez egonkortasun egoera horretan, inoiz ez duzula Hori. dekoratuko hori zuk nahiko zenuken bezala eta konformatuko zarela. Eta ziurazki Ikearen mueble bat montatzen duzunerako jaian bar zara etxetik. Piratu behar zara, Bastante ez zaila da, dizu nahiz eta gusten zatonten zuloak erraza. egiten paretan Hori eta da. erortzen zaizu. Torren sortu dalako moduko batez kuadroak lurrean ipintzea. Bueno, niri uste dut Ez que amaitzen nik duela dekorazioaz, gustatzen, nik ez dute zer dekoratzen. Ja, pues orain modan dago argi horia eta horlako Bai. landare bat, hemen... Mandala, de Vintage repente. minimalism, esaten zaio, benetan, Bueno, hori egotea, inoiz dekoratuko ez duzun etxe batean, dekorazio begiratzen telefonan. Oso tristea da. Bai. Bueno, eta behin, ja, etxean egonda, Martinek aipatu du, ja, etxe hori ez daukazu bermatuta. Historiaren hasieran aurkitzen dugu komunismo primitiboa, jendea zen nomada, gero de repente jabetza pribatuaren bitartez sedentarioak bilakatzen gara, eta jabetza pribatuaren gehiagikarien bitartez bueltatzen gara nomada izatera. Nomada eta ez digital. eukitzea inongo toki finkorik, eta orokorrean pues, gazteak egon daitezke urte bat pisuan, baina urte bat pisuan egotea ja bastante Bai, da. bai. Orduan aurkitzen duguna da, orokorrean, ez egonkortasunaren ideia. Bazaude, bueno, zure soldataren zati bat, etxe jabearen txat zuzenean doan einean, zaude guztiz menpeko, etxe jabearen menpeko. Eta etxe jabeari nahi badu, etxe jabeak nahi badu, piratuko zara momentu batean edo bestean. Hau da, zure bizitzaren gaineko kontrol handiagoa du etxe jabe batek, Josean da bastante etxe jabearen izena. Jose Angel. Jose Angelek daukala hor Tolosakoa da, baina udandoa Donostiara, daukalako hor beste pisu bat. Gustatzen zaio puruak erretxa eta dominora jolastea bere lagunekin. Hori da, como etxe jabe txikiaren prototipoa, Jose Angel. Bueno, beste ere modu guritzen zaite, baina A ber, bai. Ez, balio du, gero sartuko gara. Vale. Deituko diogu Jose Angel. Bueno, pues Jose Angelek gehiago kontrolatzen du zure bizitzazuk baino, tristemente. Eta orokorrean bizitzaren garestitzearen bitartez, eta gero eta garestiagoak diren alokairuen bitartez, gastuen bitartez, gero eta igotzen ez diren soldaten bitartez, gero eta probabilitate handiagoa dago kaleratzeko. Eta gero askotan ere, zein aitzakiarekin gelditzen zaren pisurik gabe. Askotan saldu behar dute etxea beraientzako behar dutelako, askotan hartzen dute biktima paper bat de joske guk benetan behar dugu etxe hau, edo oso justu goaz, eta orduan igo behar dugu alokairua ez dakitzen bat zelako piruetak egiten dituzten justifikatzeko alokairu baten igoera ez daukala inongo zentzurik. Bai. Hori, ez egonkortasun hori dago oinarrituta, zuk daukazu diru bat hor jartzeko beharra, askotan, zailtasuna ikusten ari gara, nola edatzen ari den diru hori jartzeko ez bakarrik etxearena, baizik eta orokorrean gastuena, zailtzen ari da diru hori jarri alizatea, hori bilakatzen da zuzenean, ez egonkortasuna, bai, zu etxetik botatzea justifikatuko duen arrazoia, eta aparte, pues hori, obra batengatik, ez dakizen mugimendu erraro egiten duela, etxe jabeak, kontratuaren amaieran ere ez dakitze txantxullo erraro sartzen dizula. Zuzenean, ilegala den arren, etxea saldu dutela eta ondorioz piratu behar zarela. Horlako trikimailu pilo bat, eta gero ikusiko dugu ere ze mekanismo bortitzi erabiltzen diren jende etxe gabetzeko. Eta hor kontuan hartu behar da, etxe gabetze bat ez dela soilik era formalean, era juridikoaren bitartez gertatzen den gauza bat dela, baizik eta pertsona bat bere etxetik botatzeko hainbat modu daudela. Eta horrek ere, agian pentsarazi beharko asmatuko dut aditza, ezetz. Pentsatu beharko genuke, nork daukan etxe bizitzarekin arazo bat. Ematen du etxe bizitzarekin arazo bat daukana bakarrik dela etxe gabektuko dutena poliziaren indarraren bitartez, edo kalean... Edo hori jaso duena epaitegiaren gutuna. Edo kalean bizi dena zuzenean, eta argi eta garbi jende, bueno, hoiek dira sujetu zaurgarrienak, hoiek antolatu behar dira, hoiek politikoki lehen lerroan jarri behar dira, baina eske etxe bizitzarekin arazo bat eredu emantzipatu ezin daitekeen gazte bat, bere soldataren ehuneko oso altu bat etxe bizitzan zautu behar duena, bikote batek nahi duena seme bat euki eta erosten du, bueno, adoptatzen du txakur bat eta jartzen ezin duelako seme bat, hori oso ohikoa da. Jendak ditzen dio bere katuari edo bere txakurra zen du mi hijo. Ezin duelako euki hori gogorra da. Eta ez dakit jartzen dioten pertsona baten izena, baina... Eta ropa eta eskolara saiatzen dira matrikulatzen. Eramaten dute la perrukeria. Ingeleseko akademian abundatzen dute, eta oraindik ez du ikasten.
Bueno, dak izaten guau. Bueno, guau ez da inglesez, no? Guau da universal. Hori da. Bai, pues, deskribapen erdi honekin jungara aurkitzen etxe bizitza problematika. Etxe bizitza problematika inguratzen duten zenbait fenomeno, baina galdera importanteena, orain jende guztiak hitz egiten duela honen inguruan da, zergatik gertatzen dago. Osea, zergatik gertatzen dago, galdera horren erantzunak emango dizkigulako ere klabeak, arazoaren gaindipenerako. Aipatu dugu hasieran, ematen du etxe bizitza bakarrik dela, oinarrizko beharrak kubritzeko espazio bat eta zure bizi proiektua garatzeko espazio bat. Baina eski sistema kapitalistan etxe bizitza, gauza guztiak bezala, etxe bizitzak merkantzia izaera hartzen du eta merkantzia bat bilakatzen da. Merkantzia bat bilakatzen den momentutik, naiz eta konstituzioan egon eskubide formal bezala denok daukagula etxe bizitza bat entzako eskubidea. Espainiar herritarrek. Espainiar herritarrek, hori da. Daukagula... Espainiar herritarrek, komediante... Ez dutenak, espainiarrak ez dutenak irri egiten inoiz. Espainiar ez irritarrek, baizik eta espainiar hiritarrek zer esango nuen? Hori, eskubidea dutela, deklaratzen dela, bai, ez dakit giza eskubideen horretan dagoen, ez naiz Ramon el Vanidoso, ni ez dakizkit eskubideak zentzu diren. Biblian ez da egongo. Ziurrenik ez. Bueno, naiz eta konstituzioan egon, konstituzioa da papel mojau, papel guztia da. Guztiz. Eta etxe bizitzak merkantzia izaera hartzen duen momentutik, ja, bere sarbide unibertsala oztopatzen du. Bere sarbide unibertsala ez dago bermatuta. Ez dago bermatuta eta zuzenean dago ukatua. Zango dugu, gero deskubrituko dugu zeba edo saiatuko gara argudiatzen, baina hori horrela da. Hori da. Eta gainera etxe bizitza ez da edozein merkantzia. Zuk erabaki alduzu ez erostea un palo selfie edo alduzu, begia da. Nik askotan erabaki dut. Nik neukan palo selfie bat, nik neukan. Nik ikusi dudan bagoitzen esan dut, ez, gaur ere ez naiz eroriko, kontsumismoan. Zure trampetan. Ez que palo selfia erostearen ondorioak ere, gero jarri behar zara. Bueno, niri oparitu zidaten. Bale, justifikatu da. Alduzu erabaki ez erostea, adibidez, air fryer bat, hori mundu guztiak nahi duela erosi. Egia da. Alduzu ez erabaki ez erostea. Naiz eta sare sozialetako hipnosi makinaria guztia dagoen enpeinatuta zuk air fryer bat erosteko, oraindik gelditzen da, air fryera erosi ez duen jendea, orduan, txalo bere bat, entzago, ez da inbesterako. Ez ez denez ondo entzuten ere, bueno. Baina eskitze bizitza bat da lehen mailako behar bat. Orduan, zertan, edo zerekin jolasten du kapitalismoak? Pues horrekin. Bai edo bai, saiatu beharko zara, etxe bizitza bat alkilatzen edo erosten. Jendea dagolako enpeinatuta bizitzean, ez? Jendeari bururatzen zaio, pues, nahi duela de repente lo egin toki batean. Living la vida loca. Eta gorde bera gauzak non baiten, ez dakit zukaldatu nahi zuenka. Gehiegi igual, no? Gehiegi eskatzen dio munduari. Eta bestalde, etxe bizitzari deitzen zaio, inmueble edo higi ezina. Zergatik deitzen zaio horrela? Ba ez dakit ez naizelako ekonomilaria, baina da, balio ziurra bermatzen dizun merkantzia bat. Eta balio ziurra bermatzen dizun einean, higi ezina duen horrek, balio ziurra aukiko du... Da negozio segurau. Estankoak bezala, funerariak bezala, egia da. Pues beti aukiko duzu jendea hilko dena edo erreko duena. Estankoak dauden bitartean funeraria gero eta mankorragoa da. Orain egon da ez dakit zer bape... problematika bat, egian podcast saio bat egin barko nuk... Egia da? Baperren inguruan? Bai. Ez naiz askonteratu. Ni ere ez. Bueno, berdin, no. Etxe bizitza oso merkantzia potente bada, zentzu horretan. Oso boteretsua da. Denok behar dugu numaiten bizi, evidentemente. Eta gainera deitzen da inmueble, baina bere presioa ez da inmobila. Da merkantzia bat bere presioa etengabe igotzen dena eta desesperazio horrekin jolasten duena, jendeak bai edo bai beharko duelako. Orduan, ikusten dugu merkantzia izaera hartzen duen einean, kapitalismoak erregulatuko duela, edo kapitalismoak egingo duela sudur puntan jartzen zaiona merkantzia horrekin. Hau dago bastante kontrajarria bideiekin. Alde batetik liberalek esaten dute merkatua autorregulatzen dela, dagoela horrelako esku ikusezin bat. Momentu batean presioak igotzen badira, jeitziko direla, en plan lasai egon. Harmonia bat etoriko dela bere kabuz merkatuak eskainia edo? Eta gero bestalde, dago horrelako esker parlamentario baten joera, aldarrikatzen duena estatuaren interbentzioa, eta merkatua erregulatu daitekela, estatuak esku hartzen badu, eta kontu guzti hori. Gero ikusiko dugu, ez dela inerreza estatuak esku hartzea, eta
merkatuak askoz botere gehiago daukala estatuaren gainean, eta estatuaren erabakiak ere merkatuak regulatzen dituela, eta merkatuagatik direla regulatuak. Igual esan dut berdinen pasibo, pero bueno. Orduan hori, orokorrean ikusten dugu, etxe bizitzaren prezioaren igoeraren bitartez, ja, langile klaseak ez daukala sarbidea, etxe bizitza bat erostera, eta normalizatu dela alokairuaren bidezko merkatuan. Hori da. Datuetan sartu baino lehen nahi genuen esan beste ideia da, etxe bizitza merkantzia gisa badela ere zerbait interesgarria, oso argi gorpuzten duelako klasen arteko talka esango dugu, eta egikaritzen duelako, esan edut, errealitatean jendea talkan sartzen du. Eta lehenengo ideia nahi nuena sartu honen baitan da, etxe bizitzan pentsatzen hasten garenean ikuspegi honetan, konturatzen garela, Ricky Mortiren, ez dakize kapituloan esaten zen bezala, kapitalismoa badela nolabait, esklabutza pausu gehiagorekin. Eta hau bada zerbait interesgarria komentatzeko, ideologia kapitalistak edo ideologia burgesak oso erraz begiratzen duelako atzera gizartean, esaten du, esklabutza oso aizki, feudalismoa, fatal, eskerrak, orain giza eskubideak existitzen diren, eta denok askea garenez ez dagoen klase dominaziorik. Eta guk esan behar diguna da, evidentemente, badago la klase dominazio bat, eta, bueno, langile klasearen kostara, ez dakit euskara zerla den, bizi dela, klase burgesa esango dugu. Eta etxe bizitzaren horretan ere ikusten da, ez dakit, jauntxoak, eskaintzen dio, ez dakit jauntza den, esklabuari bere lanaren truke toki bat bizitzeko, eta nola bait, naiz eta ez izan zure jefea, zure etxe jabe aldi berean, zuari zara lan egiten, etxe jabe bati, klase berekoari, emateko bere dirua, eta besterik gabe, zure bizitza erreproduzitzen, bueno, zu lanen jarraitzeko, eta haien irabaziak mantentzeko. Orduan, Rick eta Mortiri, pues, arrazoi apur bat eman aldiegu hor. Eta aurretik esaten hasi nahi zena, apur bat atentzio, begiratzen duen bakoitzean deskonzentratzen naiz apur bat. Etxe bizitzaren gainean sortzen den talka horrek, agerian uzten du, erreala dela, kapitalismoak sortzen dituela etengabe kontraesan batzuk edo kontrajarriak edo antagonikoak diren interes batzuk. Etxe jabeak nahi du, alik eta diru gehien atera pizutik, eta alkilatu behar duenak nahi du gero eta merkagoa izan dadin. Eta talka hori ez dago guztiz salbatzerik. Interes antagonikoa dela esaten dugu zentzu horretan, eta esan genezake klase antagonikoen interes, bueno, ulertzen da. Eta ez da edo zeintxorak eri, etxe bizitzaz nola hitz egiten den, edo etxe bizitzaren balioaz nola hitz egiten den, revisatu beharko genuke. Askotan, hori, esaten da herrialdearen aberastasuna zein den, eta horren kalkuloan sartzen da etxe bizitzen prezioa. Kontuan eduki gabe, etxe bizitza horren prezioa dela langilari kentzen zaion. Hau da, ez da aberastasuna orokorrean, da batzuen aberastasuna besteen desjabetze goraren ondorioz. Bai, hori ematen zu, hori gertatzen zen ere asko, edo gertatzen da daudenan burbuia, ez dakitatzen den burbuia. Burbuia, bai ez? Burbuia da, bueno, ez, keda hitz bat eta ematen du burbuia baten soinua. Hori da, pil-pil, bezala. Hori da. Pil-pil inmobiliaria, zen izake. Burbuia inmobiliarioetan gertatzen da, azten dira etxe bizitzaren prezioak igotzen, eta nola deitzen da, prezio índice del consumidor edo IPC ez dakit nola deitzen den. Eta ematen du, claro, herrialdearen edo, herrialdearen aberastasuna igotzen da bilela. Herrialdearena, los cojones, igotzen ari da klase dominante baten aberastasuna. Burbuia inmobiliarioetan gertatzen da, gero eta langile klaseari, bere soldataren eta bere bizitzaren gero eta kantitate gehiago ari zaio lapurtzen. Orduan, hor ere nola neurtzen diren herrialde baten aberastasun indizeak, errealitatean ari zara neurtzen ze desberdintasun edo ze alde, ze aberastasun alde ateratzen dion burgesiak langile klaseari. Ze tarte dagoen bien artean. Hori da. Eta nik uste dut jari garela ematen gero eta pintzelada gehiago, etxe bizitza problematika kokatzeko, pues, garantzizko dela ikustea klase bereizketaren baitan, ez dela arazo bat guztiontzako, da arazo bat oinarritu dagoena, etxe bizitzaren merkantzia izaeran, eta klase batek besteaz ekonomikoki aprobetxatzeko daukan ezinbesteko joeran, eta esan genezake, langile klasearen barruan ere sortzen duela ezberdintasun bat, eta ezberdintasun horrek, lehen uste dut esan duzula, gaur egun hartzen duela apurketa generazional baten itxura da bai.
garai batean ertain klasea bermatu izan zen horretan, langile Espainiar Estatuan uste dut gainera berezeki sustatu zela, ongizate iturri bezala, pues hori, jendeak akzeditu izatea etxe bat edukitzera, eta abar, baina orain krisi testuinguru erokorrean ikusten dugu ezetz. Eta ikusten dugu nola, krisi testuinguruan, bai etxe jabeek eta bai orokorrean jefeek en general, haien irabaziak mantentzeko, zalantzari gabe egiten dutena prezioak igo, soldata jaitsi, gauza berdina dena, azken finean. Baina hori, bereizketan handi horrez gain ikusi dezakegu, badagoela bereizketa langile klasearen barruan, pues batzuk etxe jabeak eta rentistak, eta bestetik proletariotza zentzu literalean, besterik gabe eserrez duena eta lanera kondenatuta dagoena, eta alkiler batera, eta ziklo zorgin gurpil horretan, bere bizitza erreproduzitzera. Zergatik zorgin gurpila? Zuk ez baduzu aurrezteko gaitasunik, inoiz ezingo duzu akzeditu etxebizitzaren elementu magiko horretara, eta beti egongo zara dependentzia horretan. Eta ematen du askotan jabe txikiek esaten dute. Bueno ez, baina ezken ni izan naiz azkarra, eta nik aurreztu izan dut. Igual ezin duzu ez da planteatu, ez da zure buruan sartzen, jendeak ez daukala ez da aurrezteko gaitasunik. Jendea bizi dela, egunerokotasunean, bizi dela limitean, eta bizi dela amaitzen saiola dirua hilabete amaieran. Eta horregatik etxe bizitza problematikaz pentsatzen badugu, eta bereziki irtenbide bat imaginatu nahi badugu, kontu zibili gara noren arazoa da solventatu nahi duguna. Etxe jabe txikiena edo eserrez duenarena. Hor kontu zibili gara, eta ikusten ari gara nola orokorrean, etxe jabe txikiek edo rentista txikiek, edo ez dakit nola deitzen zaion, bat egiten dutela. Etxe jabe handiekin haien interesetan, nahi dutelako blindatu haien posizioa, eta ikusten dugu, probetxu ekonomikoaz gain, sortzen direla diskurso guzti horiek, nik hemen daukat nire lanaren ondorioza guztia, eta zu izorratu zaitez, eta botako zaitu etxetik, edo botatzen ez zaitut, zure soldata lapurtzen joango naiz, eta justifikatzen dituzte, ondoren ikusiko ditugun diskurso guzti horiek, segurtasunarena, poliziaren ez dakiz zer. Eta orokorrean, jabe handiak edo jabe txikiak izan, jabeak existitzen badira, desjabetuak existitu behar dira. Norbaiten kontura existitzen direlako. Orduan, seinalatu beharrekoak dira jabedunak orokorrean. Izan handiak, izan txikiak. Agian paper desberdinak betetzen dituzte, agian modu desberdinan erreproduzitzen dute bere burua, baina seinalatu beharrekoak gure ustez denak dira. Eta gure belaunaldiak nik uste dut argi eduki beharko genukela, arazo honen gaindipena ez dela, ez da nik lortuko dut hemendik eskapatzea ez dakit nola, edo gobernuak ezkerreko politiken bitartez lortuko du honi buelta ematea, ikusten ari gara gero sartuko gara, baina hori guztia nahiko porrotean amaitzen ari dela, lehen egin dugu etxegabetzen amaieraren txistea, baina hori errealitate bat izaten ari da. Orduan, asmatu beharko dugu ondo, detektatzen zein den arazoaren jatorria eta zeintzuk izan beharko ziren bere irten bideak. Eta ez delako posible ere jabe txikien egoera harmoniko hori, jendeak ere komertzio lokalaren diskurso guztionekin, ez, kapitalismoaren tendentziak norberaren borondatetik aratago inposatzen du zer den egin behar duzuna. Zuk nahi duzuna da, gero eta probetxu gehiago atera, inbertsioa berreskuratzeko, gero eta gehiago inbertitu eta gero eta gehiago irabazteko. Eta horrek bidea irekitzen dio kapitalismoaren berezko tendentziei, monopoliorako joera, kompetentzia kupidagabea, beti ere proletariotzaren kostara ateratzen ari zaik, ez dakit nola esaten den. Bai, eta ezin zaio jendeari saldu mundu bat non soilik existituko diren jabe txikiak. Esan duguna, jabeak existitzen badira, desjabetuak existitzen dira. Orduan, naiz eta Jose Angel oso jatorra izan, Jose Angel norbaiten kontura ari da bizitzen. Eta bai, askotan etxe bizitza problematika hitz egiten denean, eta orain ezkerreko alderdiak ere bai, nola funtz-puntren aurka edo jabe handien aurka egiten duten, gu badakigu ez dela hori. Jabe handi bat desagertarazten duzunean, beste jabe txikien kompetentziak eramango ditu jabe handi izatera. Erasotu behar dena ez da bakarrik jabe handiaren dena delakoa da, jabetza forma hori, zuko esan bezala, oinarritua dagoena, besteen desjabetzean. Bueno, mutur askoko gaia da, ikusi dugu ari dela hartzen toki asko mediatikoki, kalean ere mobilizazio asko delako, gero aipatuko dugu Euskal Herrian ere badagoela nondik heldu gaiari. Agian, emango diogu botoiari urrengo zatiari hasiera emateko. Vale, talen ez dugu argitu, baina normalean azken zati honetan ekartzen dugu gonbidatu bat, eta honetan ez da posible izan. Eta ez
elormiguerok edo inurritegiak kendu digulako. Sin más, nahi genuen, etortzea norbait, sektorean pues, gertu lan egiten duena, eta bilik ginen hor kontaktuak eskatzen, eta pasaziguten kontaktu bat, soluziones etxarte, zela enpresa bat, uste genuen, pues, ez dakit, goterak eta konpontzen zituela, baina zen desokupazio enpresa bat, eta, bueno, pues, eskertu genuen izatea desokupazio enpresa lokal bat, euskalduna eta gertukoa, baina, bueno, jaitzekin dugu soluziones etxarterekin, eta erabaki dugu bestela egokia honek hartzea. Bien. Bromak aparte, orain saiatuko gara, hainbat datu errepasatzen ikusteko benetan ze gordina den egoera kontu guztionekin. Eta aipamen txiki bat, informazio hau, atera dugulak edarretik, eta denbora galtzen ari zarela, ez bat zaraiak edarren bitartez informatzen, oso argi antolatuta dagolako, bueno, dena delakoa. Botatzen ditugu datuak, orokorran fasistak dira bastante fanak datuen inguruan, estadistiken fanak beti izaten dute. Baina non daude, Roberto Vaquero asko esaten du, non daude datuak, ¿dónde están las estadísticas? ¿Eso dónde las has encontrado? ¿Cuáles son tus fuentes? Non daude egitateak. Hori da. Pues botako ditugu faktouak. Hori da. Ondo funtzionatzen dutelako. Bai. Vale, adibidez. Espainiako estatuaren inguruko datuak ondorengo hauek. Azken 10 urteetan, 154 igo da alokairuan bizitzera behartu dagoen jendaren kopurua. Eta azken urtean 110. Hori da igoera, eta idealistak berak esaten du. Hau da, errealki ari da desjabetxe gora bat ematen, eta gero eta jende gehiago dago presionatuta alkilerrera. Eta gero daukagu bere kontraurpegia, datuek ere esaten dutena. Gero eta etxe bizitza gehiago ordaintzen dira atokateja. Ordaintzen dira hipotekarik gabe eta ordaintzen dira de golpe. 2024 urtean, etxe bizitzen 135, hau da, etxe bizitzen eren bat baino apur bat gehiago ordaindu zen atokateja. Ezagutzen duzuen norbait daukana gaitasuna etxe bat ordaintzeko de golpe? Ez. Hori da, norari da etxe horiek erosten. Pues ikusiko dugu, espekulazioa esango dugu. Ados, bigarren datu bat. 3 milioi etxe baino gehiago daude registratuta alkilatuak izan daitezen, eta hoien laurdena inbertsio funtsak eta enpresa handien esku daude. Hoietatik, ia 200.000 etxe bizitza dira zuzenan funts.en jabetza. Eta beste batzuk ere izango dira bankuekin harreman estuak dituzten erakunde pribatuen esku, eta ikusi dut hemen gidoian kaizoan idatzi nuela, zeiatzen hitz egiten. Ez dizun erantzun, egia ez. Marsek aipatzen zuen kapitalismoan gauzak ez zirela baloratzen bere erabilera balioagatik, hau da, kasu honetan etxe bizitza ez dute balio ez da bizitzeko, eta daukagu hor etxe bizitza bere... etxe bizitza bitcoin bat bilakatu da, eta da espekulatzeko guztiz irabazi merkantzia bat. Hau da, 4 etxetatik bat, dago lotuta guztiz espekulaziora dedikatzen den alago makroenpresan askagarri batekin. Baina adi, lehen hitz egin dugu ja jabearen figura zorokorrean, jabe partikularren atzen ere izkutzatzen da iluntasuna, eta horre argitu beharko genuke jabe txikiak, konsideratzen dela uste dut batetik 3 jabetza dukitza, horren rentetatik ateratzen dago 50.000 euroko diru sarrera urtean gordina de media. Orokorran dira funtzionarioak, eta funtzionariok daukate soldata hori, eta egiten dutena da power up biderbi. Daukate Castro Urdialesen piso bat, eta daukate superbotere bat, aldutela bikoiztu etxe horrekin. Trukoak egiten dituzte. Hori da. Gero, jabe handiak, zenbat dira jabe handi dedikatzen du, deitzen diren horiek. 3 eta 5 etxe bizitza artean dituztenak, daude 1 milioi bat Espainiar estatuan. 6 eta 10 etxe bizitza dituztenak, 200.000 dira. Eta 10 baino gehiago kontrolatzen dituztenak, eta hori jago gaitezke hitz egiten, 30 kontrolatzen dituen kaietan batez, 40.000 pertsona daude. Donostiko adibide bat ematearen, 300 jabe handik dituzte haien jabetzapean, alokairuan dauden etxen 30%. 300 pertsonak alkilatzen diren etxen 30% kontrolatzen du. Hora egon daitezke politikariak esaten estatuak interbenitu behar duela, regulazioa patatin patatan, baina ikusten duguna da leia kapitalistan azkenean garaia ateratzen direla beti jabe handiak eta monopolizaziorako joera. Eta jabe txikia jabe handi izan nahi du, eta tendentzia horrek iraungo du objetiboki. Ados, beste datu bat. Errenta osoaren 30% zagutu behar da alokairua ordaintzeko. Honek suposatzen duen arriskuarekin. Hori oso lotuta dago beste datu batekin. Alkilerrean bizi den 45%, alkilerrean bizi diren pertsonen 45%, pobrezia arriskuan dago. Eta ditzen zaio aparte, gain esfortzu egoera, zeinaren baitan, esango dugu, errentaren 40 den alkilerrera bideratzen duzuna.
Media da 30, baina jende gehienak 30 baino gehiago ere jarri behar du alkilerrean. Eta de hecho, 18 eta 35 urteko adintarte horretan dagoena, gazte ditzen zaion dena delako horri. Horrek, nahiko balu, etxe bat bakarrik alkilatu, jarri beharko luke, eta uneko farregarria da, bueno, nik ez duelako zen du lertzen, bere soldataren 8%. Eta hau ez da matematikako... 8% ez, eunda sortzia. Euneko 8%, eta ez da matematikako azterketan gaizki atera zaizula, baizik eta irreala dela, zure kabuz, pues alkiler bat ordaintza. Eta hori lotu dezakegu, gazteekin lotutako beste datu batzuekin. 5% bakarrik erosi du etxe bizitza, erdia baino gehiago da alkilerra bilatzen duena, eta bestea, pues, bere gurasoen etxean dagoena. Lehen esaten ari ginena. Bizitza problematikak zerikusia du klase gizartearekin, eta are gehiago ere bai, horrelako haustura belaunaldi, haustura batekin edo. Nortzuk ateratzen dira, bazen nortzuk galtzen, ikusi dezagun, maizterrak, hau da, alkilerran bizi direnen errenta, bere dirua hartzen baduzu, eta jakin nahi baduzu, zenbat den etxe jabearen dirua, egin behar duzuna da, biderkatu biderbi. Hau da, bikoitza manejatzen du etxe jabeak. Zeren kontura? Datuen arabera, 176 igo da alokairuaren prezioa 9 urteetan. Eta etxe jabeen irabaziak 2015-etik aurrera igo dira 152. Gero, etxe jabeek ere askotan hitz egiten dute biktimismo batetik de, oso justu doazela, ez badizute igual alokairua igotzen galduko dutela dena. Etxe jabeek ez dute dena galtzen. Etxe jabeek galdu dezaketena da euren jabetza. Hau da, euren arriskua da izatea maizterra bezalakoa. Eta enpresariek ere berdina egiten dute. Ezke, enpresariak dena arriskatzen du, eta enpresariak, dana ikusten zen, enpresariek dena galdu dute. Enpresariak galdu dezakena da bere burgaz kondizioa, eta gertatu dakioken okerrena da langilea izatea. Hori da, ikusten ari gara, irabazi gora egiten dutela, baina ez magia batengatik. Baina zergatik izaten ari da. Adibidez, logelen alkilerra igo da 155, berriro ere 10 urteko epe honetan. Bereziki, datuen arabera, hiri handietan. Tipo Bartzelonan, 623 gela mugriento bat alkilatzeagatik. Eta gero ikusiko dugu langile klase amaituko du desplazatuta periferietan, eta hirietako erdiguneak bakarrik izango dira burgesiaren... Hori da. Eta gelak alkilatzearen asunto hori gaur egun da bereziki gaztaroarekin lotzen den zerbait, incluso lehen esan dugun bezala desiragarri margotzen saiatzen direla medioetan, baina datuen arabera gero eta sektore gehiago izango dira, behartuak egongo direnak gela soiak alkilatzera, eta azkenengo hamarkadan beste datu bat, 152 hasi da gainpopulatutako etxeetan bizi direnen kopurua, Espainiako estatuan berri ere. Hau da, jendea bizi da gehiegi etxe berean, eta badakigu horrek ze baldintza guztien dituen norberaren garapen askerako, eta abar. Beste datu bat, eta honekin izten dugu, eta goaz atzematen agian soluzio bat nondik etorri ziteken, 4 milioi etxe bizitza huts daude Espainiar estatuan, eta horrek egiten du dela, etxe bizitza guztien zazpiren bat. Hau da, bat palito zazpi. Ez dakit zazpiren esaten den. Ondo. Zerekin kontrastatuta ulertzen da datu honen gordintasuna? Adibidez, Euskal Autonomia Erkidegoan bizi direla, kalean bizitzera behartuta daude, 1.541 pertsona. Eta ziurazki izango dira askoz gehiago erregistro hori eramatea oso zaila delako. Eta jadoz, etoriko zaigu esatera, baina eski jende horrik ez ditu nahikoa burpi egin. Guk esan behar diguna da, datuek, eta ikusiko datuen fiabilidade ere bai, datuen arabera, etxerik gabeko pertsonen, Espainiako estatuko datua, etxerik gabeko pertsonen 122,4 lanean ari da. Hau da, bizizara kalean, eta jarraitzen duzu lan egiten. Eta joaten magara, estatu batuetara, horrelako kapitalismoaren ideala eta gure bloke geopolitikoaren gidari militar eta ideologikoak, hau da, kalean bizi den 140 jarraitzen du lan egiten. Hau da, zuzaz Starbucksera, kafe mierdoz hori hartzera, eta langile horrek pasa behar du bere eguna kalean. Eta gero ez dira biziko ez da kalean, biziko dira tuneletan, ez apurtzeko estatu batuen, edo Espainiar estatuaren postal politori, denak gentrifikatuta getoetan. Eta adibidez, Europan, ari gara esaten, 400.000 pertsona baino gehiago bizi direla kalean, eta ikusi beharko litzateke zen den datua. Eta badakigu ez dela bakarrik kalean legitea da, deshumanizazio totala jende honena, iristen dira inolako regulorik sortu gabe jipoien notiziak, eriotzenak, segulako bizitza bortitzenak. Datu batzuk bota ditu. Behin hori esan da ere, daude bi
bi gauza horrela harin gustatuko litzaizkigukenak gezurtatzea. Kezka sozial batetik tratatzen direnak askotan, eta alderdi ultra eskuindarrek ere zer ikusi nahiko handia daukate hau edatzean. Lehenik eta behin da okupazioa. Jendeak dauka kriston kezka bere etxe mierdosoa norbaitek okupatu nahi duela. Irudikatzen da, komunikabidek ere zer ikusi handia daukate, arazo erraldoi bat izango balitz bezala. Ogia erostera zoazela, eta bun, zure etxea okupatu dute. Beste datu bat ematearren, Espainiar estatuan biztanleriaren 67%ak identifikatzen du okupazioa kezka nagusienetariko bat bezala. Hor ere agertzen dira kriston albiste absurdoak, zegoen albiste bat sartu zirela okupa batzuk handara baten etxera eta aldatu zioten izena bere txakurrari. Txakurrak nahiago zituen okupa gaurtik aurrera, tragedia bat. Seguro txakurra ditzen zela Gaspar edo horrela mitiko nombre de Cayetana. Bueno, ez dakiten mitikoa, baina bueno. Orduan hori. Emango ditugu hainbat datu. Aipatzearren defentsa komunitateak egin du okupazioari buruzko azterketa bat oso ondo dagoena, eta hau era asko sakonagoan tratatzen duena, eta oso interesgarria dena. Aipatu dudan datutik aparte, Espainiar estatuan ere 3 pertsonatik batek, hau da biztanlerian eren batek, beldurra dauka bere etxea okupatua izatera. Eski ikusi beharko da ze etxe, bueno, así más. Datu hau kontrastean sartzen da beste datu batekin. Errealitatearekin hori da. 2 edo 3 jabetzatik gora daukan dituen jendearen okupazio indizea, edo jende horrek okupazioa pairatzeko probabilitatea da 0,1-koa. Eta hau ere kontrastean sartzen da, porque ziurazki zaudek eskatuta okupekin, baina polizia bat dator zure etxera, izango da ziurazki etxegabetzera. Dituzu probabilitate asko handiagoak etxegabetua izateko, zure etxea okupatua izateko baino. Beste bat datu bat ematearren, 2024 urtean, aurreko urtearekin konparatuz, Espainian 7,8 gorakada euki genuen etxegabetzeen inguruan. Zergatik kriminalizatzen da horren beste okupazioa? Hori, kriston tokia ematen zaio medioetan, pusten dira kaso guztiak, bilakatzen da enemigo publiko numero 1, kasi. Egon daitezka hainbat arrazoi, eta dauda hainbat arrazoi. Alde batetik, okupazioa kriminalizatzea, eta okupazioa estigmatizatzea horren beste, da metodo bat, burgesiak daukana, jendeak ez identifikatzeko etxe bizitzaren problematikaren erro nagusia. Eta errudun zehatzak, ero, izan diren. Etxe bizitzaren errudun zehatzak dira putrefuntzak, dira enpresari handiak, dira jabedun txikiak, eta bar. Eta saiatzen diren hauek egiten da, kriminalizatzen adibidez inkiokupak, adibidez, ez dutenak bizitzaren garestitzea dela medio, ez dutenak dirurik jarraitzeko bere pisua ordaintzen, eta identifikatzen dutela, eskubidea daukatela hala ere pisu bat eukitzeko, saiatzen dira kriminalizatzen okupak etxe bizitza baten faltan identifikatzen dutela, eskubidea daukatela ere bizitzeko, eta, ke cojones, etxe bizitza bat izatetik aparte, badaukala langile klaseak eskubidea, proiektu askatzaile bat garatzera bidean, pisuak espropiatzeko, burgueseria espropiatu behar zaizkio hasta los empastes, pisuak espropiatzeko, eta langile klasearen mesedetara jartzeko espazio bat, eta benetan proiektu bat garatzeko non jabetzarekin amaituko. Eta seguren ikor badago kalkulo bat, ikusten dutena desegonkortasun ekonomikoa badatorrela, gero eta jende gehiagok zailtasun handiegoak egiko dituela pisua ordaintzeko, hori, etxaian bede kokatu, soldata lapurtzen dizun horretan, kokatzen dute ezer ez duena, eta gainera, estigmatizatzen da, jartzen da bera etxai bezala. Ez da bakarrik hori, bestalde, okupazioa kriminalizatzeak sortzen ditu eta edatzen ditu merkatu nitxo berriak. Espainia da mundu mailan kamera instalazio gehien dituen 4. herrialdea, niri askotan musika entzutean eta agertzen zaizkit iragarkiak adibidez Securitas Direct agertzen zaizu esaten ¿tienes miedo de que tu vivienda sea ocupada? Pues hemen daukazu Securitas Direct, kamarak, no sé qué, no sé cuántos. Da merkatu nitxo bat ireki dena hor jendari beldurra sartzenen bitartez.
sofistikatu dira asko segurtasun neurriak etxe bizitzari dagozkionak. Bai, tipo, atean horretek egiten badu, hau agertu zen diri, persianak itxiko dira, alarma bat jarriko da, eta bulegoren abesti bat jarriko da en bukle, okupa etxeti piratu edin rollo, zure begi oiek, horrela, como gauza zintza fikziozkoa, baina ja martxan dagoen, Soluziones etxartek erabiltzen du bulegoren sistema hori. Gero existitzen da lanbide bat dedikatzen dena begiratzera horrelako jabe handien etxe bizitza hutsak eta espazio hutsak eta vigilatzera adibidez hilabetean behin ara joatera konprobatzera ez dagoela okuparik eta dirua dago horretan gastatzen en vez de adibidez, bermatzen etxe bizitza bat mundu guztiarentzako. Eta azkenik, eta okupazioaren kriminalizazio hau egiten dena segurtasunaren, edo egin daitekena segurtasunaren izenean, zer dakar? Pues polizia gehiago, txibato gehiago, lege autoritario gehiago, eta bar. Eta poliziak ez zaitu babestuko, eta poliziak ez zaitu lagunduko. Poliziak ez du bermatuko zuretzean ez sartzea inor. De hecho, zuretzean polizia sartzen bada izango da, etxetik botatzeko, eta zuretzean sartuko da lehenago komitiba judiziala eta polizia okupa bat baino, seguramente. Giro beldur eta krispatu honetatik altzen ateratzen dena, beti izango da proletariotza, hori ikusten ari gara. Hori alde batetik, eta bestetik ikusten dugu ere kezka sozial handia dagoela, fasismoak horrela bultzatuta, etorkinei ematen zaien laguntzarekin. Da oso mitikoa, la pagita, estatuak bakarrik laguntzen dituela kanpotarrak eta hemengo langile klasea ez duela laguntzen, Roberto Bakero, hori dabil esaten denbora guztian, eta bar. Gero ere, inmigrante igual ematen zaie apur bat, igual daukate berogailua eta bitroceramika bat, luzuzkoa, eta gainera nahi dute horrela bizi, si hombre, que más, eta horrelakoak. Etengabe hori, como etxaiaren desbiderak eta bat, gutxien duenari denaren errua botatzeko, aurkitu gabe benetan zeintzu direnaren errudunak. Pues beste datu batzuk ematearren, pertsona migratuen 75,6 bizi da alokairuan, zuzenean diskriminazioa jasan duten pertsona migratuek, zuzenean pertsona migratuen 72,5 jasan du diskriminazioa, segurazki gehiago izango da. Alkilerra bilatzeko prozesu horretan, de zuzenean esan diotela zu ez? Hori da. Edo jarri dizkiotela zailtasun gehiago, duena delakoa? Hori da. Diskriminazioa zuzena eta zeharka dago registratuta 91,2 jasan duela diskriminazioa. Nola? Pues adibidez, migrante bat doanean etxea garestitzen da, de repente, egoitza baimena eskatzen diote eta beste batzutan ez da eskatzen, etxe mierdosoak eskaintzen zaizkie, fiantza handitzen zaie de repente, beraiei, eta bar. Adibidez, beste datu bat, Espainiar hiritartasuna dutenen 94,8ari lan kontratu mugagabea eskatzen zaie alokairu batera sartzeko, eta kontrara, kanpotik datozenei edo immigranten 72,2ari eskatzen zaio lan kontratu bat. Eta aparte, agian proportzionalki, diru laguntza gehiago, eman alzaie migrantei, adibidez bertan jaio den jendeari baino, eske kontuan hartu behar da, diru laguntzak ematen zaizkiola, egoera ekonomiko zaurgarriagoan dauden pertsonei. Da, errealitate bat, orokorrean, jente migratua, langile klasearen barruan proletarizazio prozesu handiena jasaten duena. Eta etxe bizitzaren guzti honetan ikusten dugu etengabe erabiltzen dela rollo, ez ka haien erruz hemengo jondak ez du etxerik, ez da haien erruz, zeinek ditu etxeak pilatuta, zemat etxe dira bankuenak, funtrenak edo ez dakit zemat etxe dituen noienak. Fokoa ez badugu ondo jartzen, etxe bizitzaren problematika amaituko dugu gainditzen oso bide turbietatik. Eta jendak esaten duenean ez, niri gustatuko litzaidake inmigrantea izatea para vivir del cuento, bizitzen ez bai, ikusi barko litzaizuke zuri, nola biziko sinateke horrela. Bai, eta hori, behin datuak ikusita eta foko honetatik, argi ikusi behar dugu zeintzuk diren, etxe bizitza problematikan parte hartzen duten agente ezberdinak edo zeintzuk diren jokoan dauden pertsonaiak. Bestela, esan dakoa, galduko gara eta ez dugu inoiz lortuko soluzionatzea problema hau. Tartean argitu beharko genukena, aipatu ditugu funts putreak, bankua, jabe handia, jabe txikiak, eta horrak gertzen dago batean estatua. Bai eskuinaren txat eta bai eskerraren txat da, arazo guztien salbatzailea, batzuetan indarraren bidez eta besteetan laguntzen bitartez eta bar. Baina guk uste dut podcastean behin baina goiagotan esan dugula, estatua ez da figura neutral bat, ez da guztion aitatxo, damatxo pakea ezarriko duena, estatu kapitalista da, burgesiaren interesak defendatzeko organo oso komplejo bat. Eta azken muturrean,
beti defendatuko duena klase agintariaren interesa. Hau da, azken muturrean, estatuak beti baimenduko du etxegabetzea gauzatzea. Problematika zehatze honetan. Ikusi dugu gero sartuko gara, baina lege aldaketa asko ematen ari dira, bai Espainiar estatuan, bai Frantzian ere, bai okupazioa gero eta gehiago zigortzen dutenak, hor ikusi genuen PSOEren legea 2022an, duela gutxi gertatu da EAJ proposatu eta boto egin azkarri honi ematea balitzu bezala EH Bildu konfunditu omen dela lege horren onarpenean, baina edozein atera bide delarik ere estatuak proposatzen duena, beti egongo da lotuta, etxe jabei laguntzearekin. Fokoa beti kokatuko da hor, pues diru gehiago, rentistentzako edo, beti haien optikatik edo haien interesen aldeko politikak izango dira egiten direnak. Azken muturrean esan dagoa, burgesiaren klase interesak defendatzeko eginda dagoen aparatua delako. Desjabetze hori erreproduzitzea bermatzen duen aparatu total bat delako. Eta bere azkenengo aurpegia, aurpegi gogorrena ikusten dugu etxegabetzea gauzatzen duen polizia talde horretan. Argi guztien diguna berriro ere polizia izatea ez dela edozein lainbide. Polizia izatea da, zuk erabakitzea zein den zure bandoa, hornekin eskuan nik uste dut galtzen duela segitasun guztia, bai, zuk erabakitzen duzu, pues, etxebizitza problematika uste duzu dagoela, noren alde zaude. Botako duten alkilerra ordaindu ezinean dagoen familia horren alde, edo etxe jabearen alde. Eta poliziak aukeratua du bere bandoa polizia den egunetik. Eta batzutan etxegabetze batean poliziaren figurak eman dezake oso violentoa jende batentzako, inkluso alderdi politikoek kritikatzen dute, baina eske polizia da estatuaren beso ejekutorea. Bai. Eta estatuak egin nahi duena era gordinean, poliziak egiten du. Bai, eta hemen sartzen da, bigarren personaje interesgarri bat, joango garrena ikusten agian beste kapitulo baten, ere bai, direla, desokupazio enpresak. Hau da, zigurrenik, borrokaren bitartez lortu da eskubide batzuk maizterraren txat, edo orokorrean langile klasaren txat, eta legeak ez dio guzten estatuari, etxe jabeari edo burgesari, nahiko lukeen bezain violentoki egiten betetzen bere desira. Hau da, batzutan, ez zaio legala egiten edo azkarra egiten, prozesu judizial osoa bete, polizia bidali, eta horra gertzen dira desokupazio enpresak. Lehen ibili garela txantxetan soluzionez etxarte, baina ez da inolako txantxa. Azkenengo lehenengo gara komentatzen, duela 6 urte lokura bat zen irudikatzea mendik ibiliko zirenik. Agertzen ziren notizietan, agertzen ziren ez dakin hon, gaur egun, zango dugu, kampana zuzantxas. Eta ez dakinaren txako, dira talde parapolizial batzuko da. Poliziak egin ezin duen horretatik aratago joaten direnak, matoi taldeak, daukatenak ere bai, gaitasun juridiko handia, jakiteko zer egin eta zerrez, dedikatzen direna jendea etxegabetzera modu extrajudizialean. Parapolizialak izateaz gain, gainera dira filopolizialak esango dugu. Poliziaren lagun onenak. Askotan poliziak beraiek parte hartzen dute talde desokupetan, ikusi dugu azken boladan desokupa enpresa famatuenak nola formakuntza batzuk emango dizkien poliziari, ikusi ditugu sare sozialetan elkarlana ospatzen, bata bestearen banderarekin, bueno, segurako nazka. Bideo bat ere etxegabetze batean etxebizitza sindikatuak defendatu zuena, polizia bat esaten portal batean biba desokupa, eta horrelakoak. Eta demostratuta dago, talde fasistekin harreman estua dutela, eta gainera ez bakarrik harreman esplizito hori, baizik eta fondoan dagoen ideia, kasu honetan, etxebizitza problematikarekin lotuta, baina da, erreakzioa hitz egiten dugunan horretaz ari gara. Nola, gero eta normalizatuago dagoen, ez egonkortasunaren aurrean esatea, nik kontratatuko ditut horrelako matoi hauek, justizia egiteko haien kabuz, porque gainera estatua ez da heltzen, eta hor oso gauza komplejoa gertatzen ari da, baina mediatikoki sortzen duten giro pelikulero haiek dira salbatzaileak. Bai, eta eroiak, eta... Ez dakit inoiz alderdi bat sortzea hitz egin duten, baina hori, desokupazio enpresak horra gertzen dira, pertsonai ezinbesteko bezala. Kapitalismoak bere horretan jarraitzeko, baina pertsonai oso terrible bezala. Danan ikusi zen ere agertzen ziren eurak, zegoen jendea etzeukala etxerik, baina zeuden hor kriminal batzuk okupatu zituztena etxeak, eta errepente agertzen dira talde batzuk antolatuta, eta euren lehenengo proposamena langile klasea lagundu baino, da botatzea zertu diren okupak etxeetan. Edo Mercadonan guardia egitea. Hori da. Sin más. Vale, garbi utzi dugu kezka sozial bat dagoela, eta kezka sozial hori alderdi politikoek kanalizatu behar dute. Batez ere, helburu elektoralistekin, eta garbi ikusten da ere, nola kanpaina politikoak, hauteskunde garaitan kanpaina politikoak egin behar dituztenean etxe bizitza,
aprobetxatzen dutela bastioi bezala kanpaina hori egiteko, eta ez dagoenan kanpaina, jendea lotara a las tiendas de kanpaina. Ez daukalako etxerik. Hori da, edo manifestazio multitudinariok daudenean, hor daude partiduak, eta gero etxegabetxeak gertatzen jarraitzen dutenean, entzungor egiten dute literalki. Hori da. Ba, ikusiko dugu, porque triunfalismo asko saldu izan dute orokorrean eskerreko alderdiek, ikusiko dugu zeintzuk izan diren benetan historiako gobernu progresistenaren zeintzuk izan diren bere garaipenak benetan. Vale, dauda hainbat lege, komentatuko ditugu orokorrean gainetik. Alde batetik, eta hau izan zen oso ospatua, etxe bizitza legea. 2022an proposatu zen eta 2023ko apirilean onartu zen eta ekainean ja indarrean zegoen. Ez daukatu behar nire ustez sozialdemokraziak eta eskerreko alderdiek momentu batzuetan eta era mikroskopikoan badituztela garaipen batzuk edo badituztela gauza positibo batzuk lortzen dituztela gauza positibo batzuk jende konkretu batentzat. Mikroskopikoak, baina positiboak izan daitezkenak. Adibidez honek zer lortu zuen etxe bizitza legeak? Alde batetik, lehenengo hilabetea inmobiliaria baten bitartez alokatzen bazenuen maizterrak ordaindu behar zuen, eta orain ordaindu behar du Joseanek, ordaindu behar du etxeko jabeak. Pobre Josean. Eta bestetik, 1.000 euros menos para Josean. Bueno, eta bestetik, lortu zuen etxe bizitza lege honek data irekiko etxegabetzeak kentzea. Orain, etxegabetzen da, baina gutxienez badakizu noiz geldituko zaren etxerik gabe. Aukera on bat izan daitekena etxegabetze hori defendatzeko, esto. De hecho, baina, desde luego Pedro Sánchez ez da egongo etxegabetze hori defendatzen. Egongo da beste jende bat, ziurazki euren kontra daudenak. Zer eskutatzen du benetan etxe bizitza lege honek edo zer dakar? Etxe bizitza lege hau dago eginda presioak arautzeko. Hau da, aurre suposatzen da presioak igoko direla. Baina, arautuko dira. Bestetik, lege honetan ez dago inongo zigor erregimenik. Hau da, ez badira betetzen etxe bizitza legeak zehaztutako irizpideak, ez da zehazten zein den zigorra. Orduan, Joseanek egin aldu nahi duena. Yolanda Díazen joera gude, mesedez etxe jabeak ez portatu gaizki. Hori da bere lana gobernuan azken bolada. Etxe jabeak bezarkatzen, igual ontasuna kutsatzeko. Eta bestetik, planteatzen dute gizarte zerbitzuen eskuhartze handiagoa. Gizarte zerbitzuen eskuhartze handiagoa, momentu batean non ez dagoen baliabiderik gizarte zerbitzuentzako, ez den gizarte zerbitzuetan inbertitzen, orduan hori izango da la mano invisible, porque gizarte zerbitzua ez dago, eta esku hartuko du, pues ez dakit, nork, mamu batek. Hori alde batetik. Gero bestetik, beste garaipen horrela impresionante bat izan da moratoria. Moratoria da, irizpide batzuen baitan, etxegabetzeak atzeratu daitezkela. Etxegabetzeak gertatzen dira, berdin, baina atzeratu daitezke. Zeren arabera, pues, zaurgarritasun mailaren arabera, eurek erabakitzen dute noren... zein atzeratuko den eta zein ez. Adibidez aurreko egunan ikusten genuen Astrabuduan, 70 urteko emakume bat etxegabetu zutela, pues hori irizpideak ez dakit oso ondo nola hartu ziren kontuan. Eta bestalde, moratoriaren irizmena da oso mugatua. Moratoria dagoen momentutik aurrera ere, pila bat etxegabetze eman izan dira Euskal Herrian, eta denak moratoriaren barruan gertatu dira. Hor ikusten genuen adibidez, EH Bilduren udaletxeak, Hernaniko udaletxea EH Bilduk zeukan, eta hor jarri zuen plaka. Etxegabetzerik gabeko herria, eta gutxira hor egon zen etxegabetze bat. Beste lege bat sartu dutena, dira gazteei horrelako laguntzak, gazte lagun izenekoak, 2022 urtean sartu zirenak. Ze aldaketa dakartzate? Pues lehen gazteei ordaindu alzitzaizkien 250 euro, orain eman zaizkie 275. Bueno, bien. Eta lehen, 33 urtetik berako gazteei aplikatzen zitzaien, orain 35 urtetik berako gazteei. Dena den, laguntza hori aplikatu eta urte betera, helburu bezala zeuden 6.000 laguntza ematea, ez ziren eman ez da 3.000. Zergatik, filtro asko daudelako. Adibidez, Euskal Autonomia Erkidegoan egon behar zara erroldatuta denbora tarte batez. Bestetik, alokairuen presioa, hirietan izan behar da 800 euro baino gutxiagokoa, eta beste tokietan 750. Ikusten dugu, alokairuak garestetu direla pila bat, eta pila bat alokairu daude hori baino askoz gehiago. Zer dabiltza egiten finean? Filtro murriztatzaileak jarri, alik eta jende gutxiagori emateko laguntza hori. Eta txantxa gutxi egin behar den prozesu burokratiko guzti
guztiarekin ez dela edozeinek erraz egiten duen zerbait horrela intuitiboki, baizik eta exigitzen dizu hor, ez dakizen bat paper, ez dakizen bat webgune, ez dakizen kontrase, bueno, agian esageratzen ari naiz, baina uste dut ez dela eskuragarri dagoen zerbait. Bai. Eta azkenik, eta orain dela gutxi onartu berri den lege bat, okupazioaren aurkako eta etxegabetzeak azkartzeko lege hori. Duela astebete edo, bueno, ez dakigu, noiz aterako den hau. EAJak proposatuta, adibidez PPk onartu du, Juntzek onartu du, RCk onartu du, eta Bilduk, pues igual egun horretan zeuden nekatuta eta nahi gabe gaixoak eman zioten botoiari txarto, baina onartu du. Zer dakar honek, 72 ordutan, gehienez, okupazio kasu bat egotekotan, 72 ordutan gehienez, epaiaren aurrean deklaratu behar da, eta neurri kautelarrak eskatzen dira ja 72 ordura, 15 egunetan gehienez epaitua izan behar zara, eta 18 egunetan gehienez sententzia bizkortzen da. Zer lortzen dute honekin etxe jabek? Ba ez dakit, badituzte 10 etxe, pues euren etxea, etxe horietako bat, apurtxo bat lehenago eskuratzea, pues presa apur bat daukate, ematen du, pues jarraitzeko euren etxe bizitzek utzik. Eta bestetik, zer dakar langile klasearen txako? Batez ere juridikoki defendatzeko aukerak asko murriztea. Eta ezin defendatzea horren aurrean. Orduan, sin más. Honetatik, hauek dira legeak, hau da sozialdemokraziak, historiako gobernu progresistenak lortu izan duena. Eta saldu duena, pues, gu bezala konfeti guztia erabiliz, vamos. Hemendik ateraldira hainbat ondorio. Alde batetik ikusten dugu, PPk eta Bilduk sinatzen dute gauza bat batera. Zer esan nahi du honek? Alderdi politiko instituzionalak oinarrian neurri ekonomikoi dagokionez ez direla indesberdinak. Egon daiteke horrelako anistasuna, egon daitezke kolore desberdinak, baina dira kolore desberdinak kuadro berdina pintatzen. Miseriaren kuadroa. Ufa. Hori delako politika instituzionala, un puto kuadro. Bestetik, hobekuntza bezala saldu duten hori dira ogi apur txikiak. Ogi apur batzuk doazenak inflazioa eta bizitzaren garestitze orokorra, baino askoz azpitik. Dira, da como inurri bat saiatzen igotzen eskailera mekanikoak kontrako zentzuan. Daude horrelako neurri txiki batzuk, baina zuk daukazu kapitalismoaren ofentsiba. Zure aurka doana, zure aurka, alderdi politikoan aurka ez doa, baina langile klasearen aurka badoa. Orduan, ezin dute egin ezer monopolizazioaren aurrean eta presioen gorakada orokorraren aurrean. Bestetik, gehienez lortu izan dutena alderdi politiko hauek dira jabe txikiak defendatzeko politika batzuk. Baina gizartearen kapa zabalenak albo batera utzi dituzte. Horrek ere eragiten du klase ertainaren subjetibidadean. Gaur egun alderdi horiek bozkatzen dituztenak izango dira klase ertainak. Zergatik? Agian euren interes politikoetarako edo interes politikoi men egiten dietelako. Baina orokorrean ikusten dugu langile klaseak deskonfiantza absolutua daukala alderdi politikoekiko, ez duelako bere burua errepresentatuta ikusten alderdi politiko batean ere. Hau ere, askotan aipatu dugu, baina arriskutsa izan daiteke langile klaseak aurkitu dezakelako gotorleku bat agian politika modu erreakzionarioagoetan. Pero Dani Esteve, desokupako burua, esaten gauzak, diren bezala kakotz maksimoekin, eta aurkitzen dugu esperantza bat, norbaitek behin goza ordena jarriko duelako desastre guztionen aurrean. Desastre bat delako, eta hori egia delako. Gero bestalde, sozialdemokraziak hau gauza hauek kritikatzen dituenean, egiten duen bakarra da kritikatu kapitalismoaren gehiegikeriak. Ez du inoiz kritikatzen kapitalismoaren erroa. Igual jabedunek eta puterfuntzek gehiegi espekulatzen dute. Edo txarto espekulatzen dute. Edo txarto. Igual inflazioa azkarregi igotzen da. Igual dago ustelkeria gehiegi. Baina guk kritikatu beharko genukena da gauzen erroa. Ez dago alokairu justorik, etxe bizitza ez litzatekelako izan beharko merkantzia bat. Ez dago etxegabetze zilegiagorik beste bat baino. Askotan aipatzen dute, hau ez da zilegia beste bat baino. Etxegabetze bat ezin da baloratu zilegitasun terminoetan, jendea etxerik gabe gelditza ez delako zilegia, inon. Eta ez dago zipaioak portala defendatzen dauden jende batean hostiak era desproportzional batean ematerik. Ez dago desproportzionaltasun edo proportzionaltasun terminoetan neurtzerik hostia horiek,
pues, polizia desagerrarazi behar delako, sin más. Eta azkenik, sozialdemokraziak neurri mierdoso guzti hauek saldu izana garaipen bezala, asko esaten digu sozialdemokraziak egiteko duen horretaz. Eta sozialdemokraziaren proiektuaren agorpenaren inguruan. Hau da, eman dezaketen gehiengoa dira, ogia purrak eta ez dute gehiagorako ematen. Hau da, el prime o el peak de la socialdemocracia no sería ni el downgrade del comunismo. Osa, imaginatu beharko genuke, sozialdemokraziaren maximak ez liratezkela izango, ez da gizarte komunista baten oinarri minimoenak. Osa, askoz gehiago imaginatu daiteke eta askoz gehiago imaginatu beharko litzateke beste mundu batean, eta ez erori sozialdemokraziaren trampa hauetan. Eta askotan, gazte lagun horrek betetzen du funtzio klabe bat, gazte laguntzearen bitartez, generatzea sensazio bat, zeinetan estatua honetan ari den zur laguntzen, baina bi aldiz pentsatuta konturatzen gara, gure eskuetatik pasarazten duten diru horren benetako hartzailea dela etxe jabea. Hau da, berriro ere diru publikoa ematen zaio etxe jabeari, ustetan horrek, azken finean, negozio hori piztuko duela. Alderdi guztiek, zuk esan duzun bezala, jarraitzen dutelako ikusten etxebizitza merkantzia bat bezala, hori bermatuko dute eta bakoitzak bermatuko du arau batzuen arabera edo besteen arabera. Eta bolitza egin dezakegu nundik uste dugu bideratu beharko zela hori. Argi edukitan nola ez, hauzi zaila dela. Esaten badugu etxebizitzaren hauzia, ezin dela gainditu kapitalismoaren baitan, eta uste dut nahiko argi ikusi dela programan zehar, oso gauza fuertea esaten ari gara. Eta ez gaude esaten kapitalismo amaitu arte itxarongo dugula, arlako magia bat gertatzera edo hori lehenengo kapituloan aipamen bat egon zen, badakigu hori ez dela horrela. Baina badakigu ez dela erreza. Baina badakigu gaurdanik gauza asko daudela egiteko. Eta bereziki daude egiteko, bazter batera guzten baditugu, estatutik eta alderritatik datozen promesa horiek, eta azten badara konturatzen, ere independientean antolatu behar garela. Eta asko dago egiteko antolakuntzaren bidetik. Aurreko kapituloan esaten genuen, txegabetxe bat gelditzea gauza oso argiak esatea da problematika honen inguruan, da detektatzea zein den aurrean duzun etxaia eta zein den alboan duzun kidea. Eta benetan uste dut zugarri gutzi duzula, benetan importantea dela ez usten kanalizatzen eskerreko alderdi guzti hauen interesenpean, porque haiek oso onak dira eren mimetizatzen eta batzutan erradikal bezala gertzen eta gero ja guzti hori azten gobernan daudenean. Eta azkenan 15M horren seinale izan zen, aprobetsatu zituzten hainbat problematika eta hainbat mobilizazio sozial instituzionalizatu ziren eta bertan amaitu zen, desmobilizatu zen langile klasea sozialki. Eta kendu behar dugu hainetik ideia hori ezinezkoa litzatekela jende guztiak etxe bizitzak edukitzea. Ikusi dugu zemate etxe bizitza, utz dauden, beste TS eta TZ-arekin, baldintzak hor daude jende guztiak etxe bizitza edukitzeko, eta lortu ziteken kalitatezko etxe bizitza izan zedin, eta doakoa benetan eta unibertsala. Hori ukatzen duen gauza bakarra da, gizarte kapitalista. Ez duena inoiz guztien ongizatea begiratuko, beti begiratzen duelako gutxi batzuen irabazi ekonomikoa. Eta kasu honetan, etxe bizitzarenan ere oso argi guztien dugu. Orduan nolabait, guztion etxe bizitza eskubidea dago harrapatuta gizarte eredu kapitalistan. De facto, ezintzen duena, ukatzen duena horren existentzia. Hori da, kapitalismoaren indar produktiboek lortu dutena kapitalismoaren logikak berak ukatzen du. Eta bali bide, hoiek egon alko liratezke beste MSD batzuen beste batzuen zerbitzutara. Orduan, igual behin hau esan daia, aipatuko dugu zein den podcast honen helburu eskutukoa. Dela jendea mobilizatzea benetan proposamen konkretu batekin. Guk bat egiten dugu Euskal Herriko Etxebizitza Sindikatu Sozialistaren proposamenarekin, dauka referentziazko programa bat, enteratzeko etxebizitzaren inguruan dauden auziaz jo ara, ona baino beto, baina ausarbide bat izan daiteke horretara. Aipatuko dut harin batean sindikatuaren programa, eta aipatuko dut... Eta programarekin esaten duguna da, arazo hau dago, ikusten dugu zeintzuk diren errudunak, zeintzuk liratezkein lehenengo pauso batzuk, honen gaindipenerako. Hori da. Orduan, alde batetik, aldarrikatzen dutena da, irabazi kapitalisten aurka doako etxe bizitza. Eta hemen daude hainbat faktore. Putrefuntzen espropiazioa, alokairu hipoteken eta zorren abolizioa, espekulazioaren eta errentismoaren amaiera, eta bar luze bat. Bigarrenik, pertsona guztiek etxe bizitza dako sarbidea bermatuta eukitzea. Amaitza filtro burokratiko eta filtro razistekin, etxegabetxe guztiak etetea, eta bar luze bat. Hirugarrenik, kalitatezko etxe bizitza. Horrek suposatzen duenarekin. Eta laugarrena, etxe bizitzaren aldeko borrokaren aurkako errepresiorik ez. Eta horren
herritarren eskutik okupatzeko eskubidea, lan politiko egiteko eskubidea, eta bar. Hortaz, ikusten dugu etxe bizitza merkantzia den mundu batean, hau da, kapitalismoan, ezinezkoa dela aipatutako puntu horiek egikaritzea. Martinek aipatu du, aukera horiek daude giltzapetuta, eta aukera horiek okupatu beharko liratezke, eta aukera horiek askatu beharko liratezke, etxe bizitza mundu guztiarentzako bermatuta dagoen mundu batean lanean. Etxe bizitza izateko doakoa, unibertsala eta kalitatezkoa. Eta horretara begira, mobilizazio deialdi bat, abenduaren 14ean, 3 aterako den manifestazioa Bilbotik. Gonbidatzen zaituztegu. Ordu batetan. Hori da. Eta honekin amaiera super borobil eta eder honekin amaitzen dugu gaurko programa. Eskerrik asko, hau izan da Belarrijana, hurrengo arte. Belarrijana, Gedar Telebistak ekoiztutako podcasta.